taldekideak ere gogotsu datozelako ETS taldearen musikaren doinua abestiarekin. Hauei zaiena dantza ikastea egin zaie eta ikusi daigun baz nola prestatu duten gaurko egun handirako euren ikuskizuna txalo bero bat, seguru primeran egingo dute elaketa. Aupa, boskote! Mira aquí, en tu sitio. Ya voy. Las hay arte le cuidar. Beitu, nola dauden? Bueno, pozik? Bai! Bai, ez da? Bai. Zenbat ensaiatu duzue aste honetan adibidez? Behin bakarrik? Eta hau egin duzue? Orduan, egunero ensaiatzen baduzue? Ez dakit? Zelako ikuskizuna aurkeztuko diguzuen, eh? Bueno, egia da, lehen hor barruan lore dantzariak zinetela, ez? Urduri, hor bueltak ematen bata bestearen ondoan, eh? Baina, bueno, orain nerbioak ez dira ikusi, eh? Utsi duzue hor botata, ez da? Bai, ez? Bai. Bueno, eta ze, amaiak esan du dantza zaiena izan dela zuentzako? Bai. Nabaritu alda? Ba, ez. Primeran egin duzuen, eskak. Bueno, bagoaz, orain, erlasatzera? Merezi duzuela eta? Bai. Venga, baneskak. Baina bat, txalo, bero hau. Bueno, sekulako giroa daukak behemen aretoan.